Kaixo, ongi etorriak zaintza bideo honetara. Begiratu. Pasaren egunean hor lagun batekin hemen ikastolako kide batekin, beste irakasle batekin hitz egiten, berak lanbiden ematen dau da. Galdetu zian, frogatu duzu Unityk daukan adimen artifizialeko pakaje berria? Eta nik, ba ez, begiratu. Eta bideo hau erakutsi zidan, bale? Hor linkatuta daukazue. Azkenean esaten dau Unityk beta pakete bat daukala, bere barruan Unity AI izenekoa, eta balio duela Unityn bertan spriteak sortzeko, animazioak sortzeko, teksturak sortzeko, da bueno, apur bat begiratzen dago naiz, eta hainbat beste gauza egiteko ere balio du, orain ikusiko dugu, baina bueno, tipoak esaten dau, sartzen diozula bitu hemen, bideo bat sartzen diozula, zure bideo bat, eta egiten dizula horren animazioa zuzenean Unity barruan, bale? Ostras, kriston iraultza, bitu hor dago, egin atera duen animazioa, hola, baldin bada, kriston iraultza izateke, bai? Osea, asetak sortzeko erreztasun handiak ematen dizkigu, bai, egia da, kodigo aldetik ere badirudi baduela, programazio kodea sortzeko Unity bertan, bale? Horretarako bagenituen beste hainbat adimen artifiziala eta animazioak egiteko, edo propak, edo spritak egiteko, edo teksturak egiteko ere bagenituen beste adimen artifizialak, baina danak barruan Unity berak ekartzea, oso interesgarria da, horretan sartu behar gara bai edo bai? Zaintza bideo honek dakartzan urrengo pausua bada beste ikerketa bideo bat, bale? Ingo duguna. Horren, zuzenean, sartzen baldin bagara, hemen Google jartzen badegu Unity AI, bai? Lehenengo linkak, bai, eramaten gaitu orrialde ofizialera, bai? Eta hemen dago, ikusten ikustera zintzuk diren dituen funtzioa, bale? Esaten du hemen, easily audit your assets, bale? Auditatu zure baliabideak azkar, bale? Hemen sartzen du hemen animazio bat, proiektuan daukan animazioa, eta galdetzen dio, nola egin dezaket hori astiroago juteko? Eta erantzuten dio, egin dezaken, bale? Interesgarria. Kokatu, aldatu, eta organizatu bulk, bale? Rollo, un objeto, hemen jartzen du, argien intentsitatea aldatu, eta argi ditu, eta argi guztien intentsitatea aldatzen ditu, automatikoki egiten ditu, zujun beharrean argi guztiak aukeratzen, eta hori balioak aldatzen, bera bakarrik automatizatzen ditu. Oso interesgarria, bai? Imaginatzen dut, hemen esan dezakezula, sortzireun etxai, bananduta, 10 metroen gandik, eta mapa guztien zehar, 10 metroetako distantzira, egin dezaken zerbait izan direkla. Hau guztia frogatu behar dugu, bale? Edo bugatu kontseleko akatsak, bale? Agian, esaten diozu zein da sprint disk concealer eta azaltzen dizkizu zeintzuk diren akatsak, bale? Normalean erreak beraiek badute azalpen bat, baina, bueno, sakonago azalpen guzti bat ematen dizu. Oso interesgarria, bale? Osea, ez dut imaginatzen ikasleentzako zenolako inpaktua izan dezakeen honek, bai? Ez dakitela, hasiera batean hor, 1000 akatsa dituzte, ez dakitze zer din akats bakoitza, esperientzia apur batekin, akizu identifikatzen zintzu diren akatsak, edo normalean gertatzen diren akatsak, baina beraiek ez dakite, ez da, oso interesgarria hori ere, eta gure irakasle rolare arintzeko eta laguntzeko oso interesgarria. Bai, gustatuko litzaideke efektu bat egin, grafekin, eta sortzen dizu kodea, bale? Osa, kodigoa ere garatzeko balio du. Unity barruan integratuta, bai? Oso ondo. Eta pestenez esan duguna, ez? Hainbat zuaitza jartzki dazu, ez dakiz zer. Super interesgarria. Berdin, placeholdera asetak kokatu ez dena barruan. Hemen zaiten da soinuarekin, ez dakit, bale? Baina goza. Kodioa sortu, itxegin dugu, bale? Bueno, hemen dago, bai? Hau zera, gure jostailu berria, eta, egida bideo hau egin dodala, apur bat berandu, ja hasinaz trasteatzen Unity AI-ekin, eta esaten dizuet oso interesgarria dela.
Bale, egingo dugu ikerketa eta ikerketa bideoak egingo dugu apur bat honetan sakontzeko. Mila esker.